Bueno, aurrera goaz eta gure urrengo emalea Maider Lorizate dugu. Bera biokimikan doktorea da, biofisika unitatean barkatu, Zesiken eta Euskal Herriko Unibertsitatean ikasi du. Bere espezialitatea biokimika da, eta berak egiten du lana zientzia eta teknologia fakultateko biokimika eta biologia molekularra sailean, hemen Euskal Herriko Unibertsitatean, eta baita ere biofisika unitatean Zesiken. Eta, bueno, Euskal Herriko Unibertsitatean bere ikerketak egiten. Bueno, bere gaia da GIV. GIV da giza inmunoeskasiaren virusaren bizi iraupena. Eta, bueno, honek, bueno, sistema immunitarioaren eta suntsipenean eta ezkutatzean datza. GIV, iesaren erretrovirusa eragilea da, sistema immunitarioaren zoldura kronikoa sustaratzen baitu, zelula immunitarioak zoltzeko lehendabizi zelula ezagutzen eta mekanismo molekular ezagun bat jarraituz, zelulan sortu eta bereganatu egiten du, zoldura aurrera dijoala, zelulak suntxituz doa, immunoeskasia sortaraziz. Gure gorputza bestelako patogenoen aurkako defentsa gabe utziz. Ba, honetaz hitz egingo dugu, aurrera. Eskerrik asko. Bueno, lehenik eta behin gustatuko litzaidake eskerrak ematea Eureka Museari gonbidapenagatik, eta baita ere azkenetarikoa izatearen abantaila da nire aurretik hitz egin duten guztiek ederki ongi azaldu dutela zein den normalean ikerlari batek ematen dituen pausuak, ezta? Bueno, ni beste motako aurkezpen bat egin dut, pixkat nire ikerketari buruz hitz egin nahi dizuet, baina bueno, besteek egindako moduan esan, bueno, nik baita ere Euskal Herriko Unibertsitatean egin nuen ere ikasketa, biokimika, gero doktora dutza unibertsitate berdinean egin nuen, eta gero atxerrira jun nintzen, 5 urte eta erdiz Alemaniara nire postdoktora dutza egitera. Eta bueltan, unibertsitatean berriro nago irakasle eta ikertzaile bezala. Nire ikerketa guztiak beti izan dira GIV virusari buruz, bai, alor desberdinak. GIV virusa badakizue IESa sortarazten duela, eta olako irudiak ikusten ditugunean, olako itxura dakate, ez? 100 nanometro inguru, ez? Oso txikiak, ez? 100 nanometro inguruko partikulak dira, eta hemen kolore berdez ikusten dugu mintz lipidikoa edo izango litzatekena, hori ostalaritik, zelula, infektatu duen zelulatik hartzen duen lipidoa da edo mintza da, eta holan txampiñoi itxurako egitura horiek arantze proteinak dira, eta proteinak horiek erabiltzen ditu izuzen ere zelula immunitarioak edo soltzeko. Benetako egitura edo mikroskopio elektroniko sartutako irudi bat begiratzen baldin badugu, horrelako egitura esferiko bat ikusiko genuke, materiale elektrodentxo bat ikusten dugularik, hori proteina osatua, kapsidea deritzona, eta bertan bere genoma barneratua dauka eta nahiko ongi babestuta. Ez naz gehiegi detailetan sartuko ez daukagulako denbora, baina gero hitz egiteko denbora nahiko izango dugu edo zein hizkuntzatan han posterrean, baina ostalariaren behar guztia daka, ez? Virusa ezin du bere kabuz bizi. Virus hau zelula infektatu egiten du eta bere genomak hainbat proteina eta entzima emango dizkio, baina virusa bizi alizateko esan bezala mintza hartzeaz gain, bere proteina guztiak sintetizatzeko zelularen makinaria erabili behar du eta baita ere bere proteinak. Esan bezala olako egitura elektrodentsua hemen marrazki baten bidez ikusiko genuke bere genoma eta hainbat entzima daramazkin egitura bat dela. Baina nola sartu egiten da virusa zelulara, nola soltzen ditu zelulak? Niri gustatzen zait esplikatzea modu niri erresa iruditzen zaidana, ez? Virusak ditu giltz batzuk, ez? Eta giltz horiek zerraia batzuk irekitzen ditu. Eta zerraia horiek zelula immunitarioetan aurkitzen dira. Normalean, aztertzen badin badugu oso biziziklo laburbildua, ez? Oso simplea,
hau izango litzateke birusa, eta hau izango litzateke arantze proteina, hau da giltza, esan dut lehen birus hau zelulara sartzeko arantze proteinak dituela, orduan normalean biziziklo honetan erabiltzen duena da giltza hau, ez? Arantze proteina hau, eta erabiltzen ditu zerraia batzuk, eta zerraia horiek dira CD4 eta bueno, CXCR4 edo CCR5 deritzon proteina batzuk, ez? Hau da, proteina honek bi zerraia ireki behar ditu eta biak euki behar ditu sartu alizateko, bestela ezin du zelula sartu eta infektatu, bai? Zelulara sartu, denean integratu, bere proteinak sintetizatu eta hemen ikusten dugu arantze proteinak infektatu duen zelulan, olako materiale elektrodentsoa, mikroskopia elektronikoz begiratzen baldin badugu, eta gemazioz, jup, urten egiten da, eta mintza hori bere ganatuz. Bale? Eta berriro, beste ziklo bat emateko posibilidadea daka. Ze gertatzen da, gure sistema immunitarioko oso garrantzitsua den zelula batetan, zelula dendritikoan alegia. Ba, horrek baimentzen duena da, transinfekzioa deritzon prozesu bat. Duela urte batzuk ez genekien zein zan zelula hauetara sartzeko behar zuen giltza eta zein zan zelula horretako zerraia. Eta bagenekiena zan ikusten dugun bezalaxe, hemen dakagu birusa, hemen dakagu T-linfozito bat, ez, bere zelula maitatuena, ez, edo zelulak virus honek beti bere gurokoen daukan zelula T-linfozitoak dira, CD4 espresatzen dituzten zelulak, ba, ontxe bertan esplikatu duan bezala, ba, virusa badaka bere arantxe proteinak, hemen ditu bere zerraia biak, ez, irekitzen ditu, sartu eta infektatu. Baina, nola egiten du zelula dendritikoaren kasuan? Gertatu egiten dana da, zelula dendritikoak direla, gure sistema immunitarioko zelula oso garrantzitsuak, esaten direla sustantzia arrotzaren aurkezleak, hau da, normalean mukosetan eta juten dira, sustantzia arrotz bat ikusten dutenean irentzi egiten dute, prozesatu eta aurkeztu egiten dute beste sistema immunitarioko zeluletara, zertarako. Ba, aurrezateko aizue, hemen sustantzia arrotza badago, hau aurkitu eskero mesedez akatu, bai? Hau da bere ideia. Baina birusak zer egiten du? Ba, zelula mota hau troia zaldia bezala erabili. Zer egiten du? Mekanismo baten bidez, orain arte ez genekiena, zelula bertara sartu, eta sartu egiten danean, hor ederki ongi egoten da, ez da hiltzen, birusa badakigu bizirik mantendu egiten dela, eta zelula dendritikoak, iristen direnean gongoi linfatikoetara, zeinetan elkarrekintza eta hitz egiten dutenean elkarrekin dendritikoak eta T-linfozitoak, virus hauek askatuak izaten dira eta badaukate bere gurokoen zelulak hor gertu soltzeko edo infektatzeko prest. Bueno, ez daukate beste zer egiterik. Orduan erabili dute eta horrelako egiturak ikusten ditugu, ez? Badaukagu gaur egun tresneriak, zeinetan proteinak zera, fluoresentekin markatu ditzakegu eta ikus dezakegu, hau da zelula dendritiko bat, hemen dakagu nukleoa markatuta, badaude gaur egun olako materialak nukleoa eta ikusteko, eta hemen dakagu birusa, olako pelotatxo batean. Orduan gu nahi genuen ikusi zein zan zerraia eta giltza. Eta, bueno, ez dakagun denborazko, nahi baduzue gero esplikatuko dizuet hobeto edo detaile gehiagoz, baina ikusi genuena izan zen birusak, esan dizuet mintza dakala, mintz lipidikoa, ba, mintz lipidiko horretan dagoen gangliozido bat, hau da lipido bat, zuek badakizu zer den, ba, hori dala giltza eta irekitzen duen zerraia dala siglek bat deritzon, ba, karbohidratuak edo batu egiten dituen proteina bat, ez? Orduan, modu honetan, badakigu gaur egun, dendritikoak, siglek baldin badaukate eta birusak badakigu dauzkatela gangliozido hauek sartu egiten direla eta transinfekzio, ez, edo soldura zelula honen bitartez ematen dela. Honek, baimendu egingo digu, farmakoak eratzeko, ba, honetan, edo honetan, zera, fijatuz, ba, olako farmakoak eratzeko, edo baita ere farmakoak modu zuzen batean eramateko horrelako zeluletara, eta bar, bai? Eta, bueno, ez dakate morazko gainera pasatu nahi.